Behar bada ez zenien inoiz erreparatu harri hauei. Bide gurutzeetan aurkituko dituzu. Bide zidorren eta errepideen ondoan, soroen erdian edo baso sarri baten barruan. Harriz eginiko mugarriak dira. Abelbideen mugak markatzen dituztenak. Hots, urtaroen arabera, ganadua bazkalekuetara eramateko erabiltzen ziren bideak. Trasumantziaren antzinako bideak, mendiko larreak eta lautadetako bazkalekuak lotzen zituztenak. Nafarroako Foru Komunitatearen abelbideen ondareak 2700 kilometro baino gehiago ditu. 15 errege abelbide eta horiek lotzen dituzten zeharbide eta adarrak. Ebroko iraganbide nagusia izeneko errege abelbidea, Tuteratik Dianara, Ebro ibaiaren paraleloan doan abelbide garrantzitsu bat da. Nafarroaren ekialdea eta mendebaldea lotzen ditu, eta bat egiten dute bide horrekin beste abelbide askok, hala nola Imasiratxe eta Milagroaezko abelbideek. Gaur egun abelbide gisa erabiltzen da, oraindik eta entzinako artzaintza bizitzaren eta transumantziaren adibide bikaina da. Tuterako zubian, Ebroko iraganbide nagusia abelbideak bat egiten du beste errege abelbide batekin. Hain zuzen, Koreiako Bilarretik, Egea de los Caballeroseko Santa Margarita mendatera doan abelbidea. Eta hain zuzen, Nafarroako Erriberako hiriburuaren armarrian agertzen den, Erdiaroko zubi ederrean hasten da, 15 udalerritatik igaroko den, 100 kilometro inguruko bidaia hau. Zaragoza eta Iruña lotzen dituen trenbidearen paraleloan doan bidea hartuta, agur esango diogu Tuterari, eta korridore ekologiko handi batean barneratuko gara berehala, Ebroko ibar basoak, hezeguneak, basoak eta herriberak, zaintza bereziko ibai habitatak eratzen dituztenak, fauna aberats baten bizileku. Abelbidea Kastejonera heltzen da Ebro ertzetik eta zubia zeharkatzen du N113 errepidean. Kadreitara iristean 8 kilometro egingo ditugu NA154 errepidetik Milagrora heltzeko. Aragoi ibaia zeharkatuko dugu, Ebroren ibaiadar garrantzitsuenetako bat. Bi ibaiak abelbidetik kilometro batera elkartzen dira. Milagrotik irtetean, abelbideak bat egingo du Milagroaezkoa errege abelbidearekin. Hemen, labore soroak eta basobera dira protagonistak paisaian, eta mahasti batzuk ere ikus daitezke. Andosian, abelbideak Ega ibaia zeharkatzen du, Ebroren beste ibaiadarretako bat, eta Karkarrera doan errepidearen paraleloan jarraituko dugu. Lizarraldeko ikuspegi ederrez gozatzeko aukera ematen duen bide batetik. Zerberako Urmaeletik hurbil, abelbideak Lonbako bidea hartuko du, Mingineko muinoperantz. Imasiratxe errege abelbidea gurutzatu eta Mendabiarantzko bidea hartuko dugu. Hemendik aurrera, Ebroko iraganbide nagusia abelbideak berriz ere Ebro ibaiaren paraleloan jarraituko du. Eta ez da ibai horretatik aldenduko,
Bianako industrialdean bidea amaitu arte. Hemen, ibaia, Nafarroaren eta Errioxaren arteko muga da. Ibilbidearen erabiltzaile nagusiak diren artzainek eta haien artaldeek merezi duten errespetutik, Nafarroako gobernuko landa garapen eta ingurumen departamentuak hobekuntzak egiten ditu abelbide honetan, azpiegitura eta seinalizazio egokiez hornitzeko, ingurune naturalen konektibitatea hobetzeko eta abeltzaintza estentsiboa sustatzeko. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.